Kaixo lagunak, zelan zabiltzate, kazetagunea dagoeneko bueltan da. Oporrak eta gero bueltan gara. Abuztua eta gero hemen gaude, zeuekin batera erronka berriei aurre egiteko beti pres. Beraz, ongi etorriak izan zaitezte kazetaguneak antolatzen dituen zuzeneko solasaldietara. Hau da, kazetagunea YouTubeen kazetagunetik dalako kanalera ongi etorriak izan zaitezte. Eneko nauzue, kazetaguneko hezitzailea eta hurrengo ordu erdia batera pasako dugu. Beraz, gaurko hitzaldia interesgarria eta baliagarria izango zaizuela espero dut. Eta gaurko gaia, zein izango da gure gaurko gaia? Gure gaurko gaia aplikazio itzultzaile neuronalak izango dira. Beraz, gogoratu gaurko gaia itzultzaileen inguruan ariko garela, baina horretaz gain gogoratu irailan hitzaldi berriak dauzkagula pantailan ikusten duzuen moduan. Itzultzaile neuronalak, DuckDuckGo nabigazio pribaturako bilatzailea eta baita ere OpenAIren inguruan arituko gara. Bai, euskeraz zein gaztelaz. Beraz, eskerrik asko hor egoteagatik. Eta presentazio txiki hau eta egin eta gero guazen bada gaurko gaiaren inguruan berbetan hastera. Hor pantailan ikusten duzuen moduan aplikazio itzultzaile neuronalak. Hau da, zer diren eta zelan funtzionatzen duten. Hurrengo minutuetan horren inguruan arituko gara zuzenean kazetaguneatik YouTubeko kanalean. Beraz, eskerrik asko bertan egoteagatik. Gogoratu, hala ere, hitzaldi hauek zuzenean ez badituzue ikusten gure YouTubeko kanalean ikusgai eta entzungai dauzkazuela uneoro. Pista moduan eta gaurko gaiarekin hasteko adibidez, hitz batzuk jarri dizkizuet, hau da, hiztegiak. Izan ere, gaur itzultzaileen inguruan arituko gara. Zuetariko askok eta askok hiztegiak erabili izan dituzue zeuen bizitzetan. Gauza zera da, gaur egun hiztegia hartu beharrean geuen mugikorrak, geure ordenagailua, geure tableta hartuko dugula itzulpenak egin ahal izateko. Beraz, zer dira itzultzaile neuronal dalako hauek? Itzultzaile neuronala testu bat, hau da, idatzi bat, testu bat, hizkuntza batetik beste batera itzultzea, hori baino ez. Gauza da, horren atzean gai asko dauzela. Algoritmo, inteligentzia artifiziala eta ondorengo minutuetan aipatuko dizkizuedan beste hainbat kontzeptu. Baina zein da mamia? Idatzi bat, testu bat, hizkuntza batetik bestera itzultzailea. Hori baino ez, hoize da mamia. Hala ere, eta askotan egiten dudan moduan, iraganera 2 minututan salto txiki bat egingo dugu gure DeLoreanean. Beraz, gogoratzen baduzue, iraganera salto bat egin dezazue eta gogoratzen dituzule olako hiztegiak, nik adibidez, etxean oraindik olakoak dauzkat. Izan ere lehen itzulpenak egiteko olakoak erabiltzen genituen, bai latin, ingelesa, euskara edo dana dalakoa. Baina hiztegiak ez ezik, olako tramankuluak gogoratzen dituzue, adibidez hor pantailan duzuena hori nik etxean dekot ez, etxean ez. Hemen bertan dekot olakoak. Eta olakoak ere erabiltzen genituen hiztegiekin batera olako tramankuluak.
Hala ere, nire adibidez oraindik funtzionatu egiten dau, baina jadakoak ez ditugu erabiltzen. Baina hor badeko zuelako translator dalako tramankulua. Gaur egun, horiek kendu eta gehienok edo ordenagailua, edo tableta, edo mugikorra erabiliko ditugu. Geure eguneroko itzulpenak egin ahal izateko, euskeratik ingelesara, italiarretik ingelesara, edo dana dalakoa. Beraz, horren inguruan gaur teoria ezik, hau egin ahal izateko aplikazio batzuk azalduko dizkizuet. Hau da, aplikaziorik erabilienak. Tasteko. Itzultzaile neuronalak, Neural Machine Translation dalakoak. Hau da, hitzak hizkuntza batetik bestera itzultzeko erabiltzen den algoritmoa dugu. Gogoratzen, algoritmoa, zer da algoritmoa? Arazoak konpontzeko jarraitzen ditugun urratsak edo pausuak. Hori da algoritmoa. Gauza zerara, itzulpenaren testuingurua zehaztu dezakela. Hau da, guk adibidez imaginatu greziar historiaren inguruko itzulpen bat egiten dugula, gazteleratik euskerara. Gauza da, itzulpen horren testuingurua kontutan hartuko duela, hau da, greziar historia dalakoa, adibide bat ipintzearren, eta testuinguruan kontutan hartuz, beste itzulpen batzuk kontutan hartu eta zeuei itzulpena egingo dizue. Hau da, itzulpenak egiteko atzean datu base izugarri bat egongo da. Itzulpen aplikazio batzuk Google Translate, DeepL, Yandex, Baidu, asko dauz. Hala ere geroago nik adibide batzuk jarriko dizkizuet pantailan. Itzulpen hauen atzean adimen artifiziala topatuko duzue. Hau da, inteligentzia artifizial dalakoa. Gogoratzen duzu zer zen inteligentzia artifizial dalako hori? Gauza da, makina batek, tramankulu batek, gizakiak egiten ditugun ekintzak egingo dituela. Hau da, gizakiak ekintza hori egin beharrean, makina batek egingo dau, adimen artifiziala dala medio. Horren atzean, gogoratu, itzultzaile neuronala. Neurona sare artifizial bat egongo da horren atzean, eta teknologia horri esker, hau da, neurona sare artifizial teknologiari esker, itzulpen zehatzak eta naturalak sortuko dizkigu. Eta gauza zera da, geroago ikusiko dugu moduan, sistema honek etengabeko ikaskuntza izango du abiapuntu. Hau da, geuk gizakiok gero eta itzulpen gehiago egin, makinak, hau da, itzulpen oinetan oinarritu, geuk egindako itzulpenetan oinarritu, eta gero eta gehiago ikasiko dau. Hau da, gauza da, makina honek egunero gero eta gehiago ikasten dauela. Geuk gero eta itzulpen gehiago egin, makinak gero eta gehiago ikasi. Hauze dela eta datu base edo makina honek datu asko izango ditu gordeta. Azken finean, hiztegi neuronal moduko bat egongo da horren atzean, baina gauza da hiztegi hori liburu baten izan beharrean, makinak datu base baten gordeta izango dau, eta azken finean geuk itzulpen bat egiteko orduan, makina horiek datu base horretara sartu eta geuri itzulpena egingo digu. Eta horretarako beti ere estadistika eta probabilitateak erabiliko ditu. Azken finean, makina izango da, baina makina horren atzean itzulpenei dagokienez informazio asko gordeta izango da. Beraz, itzultzaile neuronalak hizkuntza fenomeno estadistikoa delako ideian oinarrituko da.
pantailan ikusten duzuen moduan, zer esan nahi du horrek, hau da, fenomeno estatistikoa, hitz bat, perpaus batean agertzeko probabilitatea, perpaus horren inguruko hitzek zehazten dutela adieraziko dau. Hau da, geuk itzulpen bat pantailan, esaldi bat pantailan idatzi, makinak, hau da, itzultzaile neuronalak, perpaus edo esaldi hori aztertu eta estadistiketan oinarrituz, datu base horretara sartu eta geuri itzulpena eskainiko digu. Azken finean, datu base bat egongo da horatzean gordeta. Beraz, itzulpen automatiko estatistiko eredua erabiliko du, hau da, testua, guk idatzitako testua aztertu, edukin antzekoa dituzten itzulpenetan oinarritu eta geuri itzulpena egingo digu. Beraz, gauza zera da, guk askotan egiten ditugun itzulpen horiek baliteke beste hainbat jendek gu baino lehenago egitea. Eta orduan makina jende horretan aztertu, jende horri eskainitako itzulpenak begiratu eta zeuei itzulpena emango dizue. Beraz, imaginatu herriko liburutegira zoaztela eta hor badeko zuela liburutegiaren barruan 10.000 liburu. Makina horiek, 10.000 liburu horiek datu base baten gordeta izango ditu eta segundu batzuetan liburu horiek ikuskatu eta geuri erantzun bat eskainiko digu. Gogoratu bebai, uda baino lehen ChatGPT-ren inguruan hitzaldia eman genuela. Eta holako zeozer ere badala. Hau da, guk ChatGPT aplikazio bat horri zeozer eskatu eta inteligentzia artifizial dala medio geuri erantzun bat eskainiko digu, baina hauze itzultzaileen munduan. Horren atzean ere zer dago deep learning dalakoa. Hau da, deep learning edo inteligentzia profunda dala medio sistema edo makina hau da, trebatu egingo da, hau da, gero eta gehiago ikasiko dau. Beraz, aurrez itzulita dauden beste termino esaldi eta testu batzuetan oinarrituko da. Hauek interpretatu, probabilitateak aztertu eta zeuei itzulpena emango dizue. Beraz, ikusi ja termino asko direzela, baina, inteligentzia artifizial, algoritmo, deep learning, estadistika, azken finean badirudi etorkizuna dela, baina ez oraina da, gaurko eguna. Hau da, iraiak 12. Beraz, gogoratu eta olako laburpen bat egingo dizuet. Hau da, guk itzultzailea zabaldu. Aplikazioa, ordenagailuan edo tabletean. Geuk itzuli nahi dugun esaldia idatziko dugu pantailan edo mugikorreko pantailan. Orduan, itzultzaile neuronalak geuk idatzitakoa aztertu, orain arte egindako beste itzulpen asko eta asko tara sartuko da eta hauek ikuskatuko ditu. Guk idatzitako testuingurua edo gaia aztertu eta zeuei esaldia idatzia itzuli egingo dizue. Hori baino da. Azkenean gauza asko dira, baina itzulpenak azkar egingo dizkizue. Azken finean, makina hauek, atzean, itzultzaile hauek, datu base izugarria handia daukate. Beraz, itzultzaile tradizionalekin konparatuz zein izango da koska, itzultzaile neuronal hauek datu gehiago dauzkatela. Hau da, datu base handiagoak. Egunero, egokitu edo eguneratu egiten dira. Hau da, eurak bakarrik ikasi egiten dute. Geuk, gizakiok, gero eta itzulpen gehiago egin, itzultzaile neuronalak gero eta gehiago ikasiko dute. Eta gauza da, egunak igaro ala, gero eta hizkuntza gehiago daudela
erabili ahal izateko. Hau egin eta gero, hau da, inteligentzia artifizial, algoritmo, nik adibide batzuk jarriko dizkizuet. Hau da, zeuen tablet, ordenagailu edo mugikorretan instalatu ditzakezuen hainbat itzultzaile neuronal. Erabilt errezak dira. Hala ere, honen azera da, batekin edo bestearekin hastea, hauek frogatu, trasteatu, eta ondo badabiltza hor zeuen mugikorretan edo gailuetan ustea. Lehenengo, hasteko, Google, danok ezagutuko duzue Google. Googleek badeko bere Google Translate dalako aplikazioa. Doako zerbitzua, 100 hizkuntza baino gehiago, eta nabigatzailearen osagarri gisa ere erabili dezakezue. Testuak, eskuz idatzitako esaldiak, hitzak edo webgune edo atariak itzuli ditzakez. 100 hizkuntza baino gehiagotara. Ezaugarriak naturaltasuna, hizkuntza auskera anitz, hau erabilteko garrantzitsua, ez da konexiorik behar, konektatuta bazaudete ondo, bestela, konexiorik gabe, hau da offline ere aukera daukazue. Elkarrizketak itzuli ditzake, irudiak, hau da, zuk imaginatu irudi bat hor ikusten duzula, irudiari argazkia atera eta itzulpena emango dizue, abiadura handikoa, itzulpen forma desberdinak, emaitzak gordetzeko aukera ere, eta gailu desberdinetan erabilgarri, PC, smartphone edo tabletean beti ere. Nahiko erabiltzerreza da, nahiko intuitiboa. Hor adibidez, nik pantailan hor ikonoa jarri dizuet, nire mugikorrean dekodan traduktorea, eta eskumaldeko argazkian hor badeko zu interfaz dalakoa. Azkenean beti ere, hori, euskeratik italiarera, konversazion dalakoa, edo elkarrizketa, kamera aukera eta baita ere mikrofonoa. Eta horrez gain, mikrofonoa ez baduzu erabil nahi, beti ere introduzka zu tekstua hor, mugikorreko teklatuaz idatzi eta aurrera. Nahiko intuitiboa eta erabiltzerreza da Google Traductor dalako hau. Microsoftek ere badeko bere translator dalakoa. Hau ere, aurrekoarekin alderatuz ere, 100 hizkuntza baino gehiago dauzkazue. Tekstua, ahotsa eta bideoa itzultzeko. Bai, linean edo linearik gabe. Beraz, Microsoft Translator dalako hau. Hor adibidez, holako pantailazo bat jarri dizkizuet, interfazea dalakoa ikusi ahal izateko. Azken finean, itzultzaile neuronal gehienek pantaila antzekoa daukate. Irlandesatik japonerara. Hor badeko zue tekstua idatzeko aukera, hitz egiteko aukera, kamera, zuzeneko elkarrizketak atzerrira basoazte eta beti ere zeuen edukiak gordetzeko aukera ere. Beraz ere, Google Traductor edo Microsoft Translator ere eskuragai daukazue. Azken finean ere biak ere erabili ditzakezuez. Bez? Hor adibidez, badeko zue hori kamera translator, kamera erabilizateko, elkarrizketak zuzenean, hau da, imaginatu, japoniar batekin hitz egiten duzuela, mobila hor, gailua hor, bion artean ipini, eta zuzenean elkarrizketak itzultzeko aukera. Hau da, mensajes en tiempo real dalakoa, conversaciones en tiempo real dalakoa. DeepL, hor badeko zue 3. itzultzaile neuronal bat. 2017an irten zen DeepL dalako hau. Gauza da, honek hizkuntza gutxiago dauzkara, 26 gutxi gora bera. Eta bai Microsoft Officeen edo Google Docsen aukera daukazue DeepL erabilteko aukera.
Esaten dutenez, el mejor traductor de inteligencia artificial del mundo. Azken finean gogoratu, itzultzaile neuronal hauen atzean inteligentzia artifizial, hau da, adimen artifiziala delakoa dagoela betiere izkutatuta. Azken finean ere, honekin ere aukera nitz eta lehengoekin aldeatuta antzekoak dira. Traducciones con la cámara, hau da, kamera erabili, tekstua, ahotsa eta zeuen itzulpenak gordetzeko aukera. Naiz eta aplikazio edo itzultzaile desberdinak izan, guzti horietan aukerak antzekoak dira. Eta erabiltzeko ere modua ere berdina da. Dipeldarak honetan ere ikusten duzue, beti ere aukera berdinak dauzkazuela eskuragai. Itzuli. Eusko Jaurlaritzaren itzultzailea. Hau da, Eusko Jaurlaritzak teknologia ergonomikoen inguruan sortu duen itzultzailea. Bai ordenagailuan, tabletean edo smartphonean erabiltzeko itzuli darakoa. Hor adibidez, ordenagailuan topatuko duzuen olako interfazea jarri dizuet. Azken finean, lehengoekin alderatuz, aukera berdinak dauzkazue. Desberdintasuna itzuli dalako hau Eusko Jaurlaritzarena dala. Hor adibidez, lehen ordenagailuko pantaila jarri dizuet eta mugikorrean edo tabletean erabili nahi baduzue, hor adibidez badauzkazue adibide edo ereduak. Itzultzaile neuronala. 4.000 karaktere muga dauzkaz, hau da, 4.000 karaktere idazteko aukera duzue. Funtzionamendua beti ere berdina. Euskeratik gaztelerara, gazteleratik euskerara, ingelesa edo beti ere frantsesa baita ere. Kamera erabili dezakezue, baita ere mikrofonoa, eskuz idatzi edota mugikorreko teklatuaz idatzi. Beraz, itzultzaile neuronala. Baidu Translate ezagutzen duzue, Baidu Translate doako itzulpen zerbitzua. Baina Baidu zer da? Baidu Googleen antzekoa da, baina gauza da Baidu dela txinatar bilaketa motorea. Hau da, imaginatu zeuk Google erabiltzen duzula, txinatar askok Baidu erabiliko dute, eta Baiduren barruan ere badekozu munduko itzulpen zerbitzu ezagunetariko bat. Hala ere, gero interneten sartu zaitezte, Baidu zuzenean Googleen idatzi, eta bertan zuzenean ikusiko duzue. Baidu Translate dalakoa, baina gauza da txinatarra dela. Argazkiak, eginez, irudiak, kartelak, txinerara itzultzeko aplikazioa. Gogoratu txinatarra gero eta gehiago entzuten dela geure munduan. Beraz gogoratu, noizbait olako txinerara itzulpenak egin nahi badituzue, zuzenean Baidu erabiltzeko aukera duzue. Beraz, orain arte esandakoak esan ikusten duzue itzultzaile asko dauzela. Eta gehiago ere badauzela, itzultzaile neuronalak, algoritmo eta inteligentzia artifizialan oinarritutakoak, baina neuk aipatutakoaz gain gehiago dauz. Eta gehien bat zeuek baliteke gehiago zertuko dituzuela. Beraz, gaurko gaiagaz pizkanaka bukatzen joateko, neuronal itzultzaileen abantaiak zeintzuk diren, datu multzo handietatik ikasteko gaitasuna daukatela. Hau da, itzultzaile neuronal hauen atzean datu base izugarriak daude. Eta gauza da, datu berrietara eguneratzen ari direla. Hau da, geuk gizakiok gero eta itzulpen gehiago egin, gero eta gehiago ikasiko dute. Beti ere, inteligentzia artifiziala dala medio. Hizkuntza, munduko hizkuntza guztiak dauzkazue eskuragai.
baliteke 100% ez, baina gehienak erabilean euskuragai dauzkazue. Desabantailak ere badauz, gogoratu, hori, batzuetan bakarrik moteldu egin daitezkela, datu kopuru handiak erabiltzen bai dituzte. Garapena eta sorkuntza ere motela da, datu asko erabili behar bai dituzte, baina normalean emaitzak onak izango dira. Beraz, itzulpenak egin behar badituzue onena hauetariko bat erabiltzea. Eta normalean Google erabiltzen baduzue, Google zuzenean badeko bere Google Translator dalakoa. Labur bilduz eta gaurko gaiagaz bukatzeko gogoratu, itzultzaile neuronalak. Egunak igaro ala, gero eta gehiago ikasiko dutela, hau da, azken finean makinak dira, eta zeuk azterketa bat egiteko ikasten duzun moduan, makina hauek egunero ikasi egingo dutela, eta gero eta ahalmen handiago dutela. Beraz, gogoratu batzuetan ere, akatsak izango direzela hor, akats bat edo beste, baina izan ere, egunero ikasten ari direlako. Beraz, gogoratu, datu base handia dauzkatela makina hauek, algoritmo, inteligentzia artifizial, deep learning edo ikaskuntza berezia erabiliko bai dute. Mila esker hor egoteagatik, gaur zer egin dezakezue, zeuen mugikor hartu adibidez, eskuan izango duzuen telefonoa, eta instala dezakezue, olako gaur aipatutako aplikazioaren bat, probatu, trasteatu, eta zalantzaren badeko zue, gogoratu, kazetagunean itxordu hartu, eta etor zaitezte. Izan ere, geuk laguntza emango baitizuegu, beraz, gogoratu, zeuen herrietatik hurbil, kazetagune bat daukazuela. Eta geure berri izan nahi baduzue, gogoratu kazetaguneak badekola bere web orrialdea edo bere web ataria bloka ere badekogula, eta baita ere Facebook, Twitter, Instagram eta gaurko YouTubeko kazetaguneatik kanala. Beraz, laster arte, egun ona izan dezazuela, eta gogoratu, teknologia zeuen esku dagoela, hurren arte.